Marearekin, itsasoa urrundu eta hurbiltzen den bezala igarotzen da bizitzaren korrontea. Badoa eta badator. Eta hala, Unai Elorriaga idazleak, Frantzeskoren bizitzaren puzlea osatu du. Mediterraneoak, Kantauri itsasora hurbildu zion arbaso italiarrarena. Unai, Francesco Pasquale, nor da bera, existitu zan? Bai, hori izen zen, gure aman birraitxitxe, da, italiatiko na etorri zana, da hemen eskondu birritan ganera, lehengo Andrea izitzaion, da, gero bigarren Andrearekin, hainbat seme-alaba zituen, da, hortik atezu. Eta histori hori, buruan izana, suposatzen dut, familiako kontuak eta, noiz dakizu bere barri edo noiz ikusten zu hemen zehazer egon daiteke? Guk beti da jakin dugu, aman bigarren apellidoa dalako Jerbasi. Jerbasi hori italiarra zala jakin dugu. Baina ez du jakin gauza handirik, eta gero gure parientetako batek, egin zuen olako, bakizu Elizbarrutietan, dalako zeretan, da bilatu, ikerketa txiki bat, eta hortik pasatu zian behakiatetakoa, berak zeukan hipotesiak segatik etorri zan, zer egin zuen hemen, antza, hipotesi bata, ez da hori egia da, baina nik heldu diot, noski, hipotesi bata, erregeak bultzatuta, erregain kontrakoa zala bera, apurat ibili zala hor atzetik klandestinitatean, eta azkenean ihes egin behar izan zuela, eta ona heldu zen. Hemeretzigarren mendean kokatuko gara, azken aldi horretan, 20. mende hasieran hilko dalako bera, eta esan dugu, Italiatik, zen leku ederretik, Sapri giro politiko nahasia bertan, eta beste leku eder batien amaituko da, Bermioraino iritsiko da. Are ederra guen. Bai, oso leku ederra Amalfiko kosta da, oso leku ederra, baina bai politikoki berezia sasio horretan zan bi Sizilietako erreinua edo hor borboiak zeuden, imaginatu, eta hor batzu zeuden Italian unifikazioan alde, Garibaldi eta gero etorri zan, eta bera ona etorri zanean erregistroan eta agertu zan horixe, bera Italiakoa zala, ez zala bi Sizilietakoa, Italiakoa zala, beraz horrek esan nahi du bera Italian unifikazioan alde zegoela eta erregean kontra. Unai, eta horri esker, zelako bidai egingo dugun, pelikula bat izan daiteke hau. Puzle moduen azala, eta egitura novelaren abe, puzle moduen badator. Izango da novelaren adierazgarrietako bat. Bai, hori da, historio txikiak, elkarri lotuta, baina esain argi lotuta ere, orduan irakurleak egin behar du, osotu behar du puzle hori, ezta? Da hori da. Eta pelikularena, ederra izango zen, baten batek ikusten baldin badu pelikula bat hor, nire baliabide guztiak eman giziot, pelikula ditu eta Saprira baldin bagoaz grabatzera, ordua eta hobeto. Azala, norena da, suposatzen dugu propio libururako eginda, hemen agertzen den atal bakotxak zer ikusia daukalako historioarekin. Bai, nik marrazkilari bati esan nion, lagun bati Alex Orberi, eta berak, nik uste nuen egingo zuela olako collage moduko bat, argazkiak hartuz, Frantzeskoren argazki bat badaukagu, hori berori, baina bera areago joan zan da hasi zan marrazten gauza bakoitza, ipuin bakoitzan agertzen zan simbolo, ikono edo gauza bakoitza marrazten puzle piezak egin eta Frantzesko bera ere marraztu egin zuen. Eta gero barruan badago bertako argazki bakarra, eta bardina da. Aprobate karikarizatuta, baina bera da, Frantzesko bera da. Unai filologoa, idazlea, urtetxu batzu bia, Bi hamarkadatik gora, liburuak idazten eta arrakastatxu. Basare idazle saritua bebai, liburu ederrak idatzi dituzunak, zemuzko ibilbideari da izaten, eta esan dako horrek guztiak balioko du bebai momentu baten, honelako ariketa bat proposatzeko bebai geuri? Bai, hori bilbidea eta aurrat sorteak ere agintzen du hor. Esan dute, ni hasi nintzen, 2001ean, ja bat dira 23 urte,
eta, bueno, aurretik ere hasi nintzen dira, publikatzen 2001an hasi nintzen, baina aurretik ere, eta, bueno, gero... 2001an oso arrakastatxu gainera. Bai. Esaterako tranbia eder horregaz. Baina sorteak ere badauka zer esana, esan nahi dute, liburu hori pasatu ziteken esarian, eta inor konturatu ez, eta halako baten ez dakiz zergatik, batak besteak eta izer gero sari nazionalera joan, dalako sorte katea sortu zanaren inguruan, eta arrakasta oso handia zuen, da asko saldu da, eta oso pozik nago, eta jendea gainera tortzen da, pelikula begita, pelikulak aipatzen egon da, bai. Hora, nintzako izan da zorea, eta horrekin gainera bidaiak eta egin izan ditut, joan naiz Estatu Batuetara, Alemaniara, Inglaterrara, Italiara. Da, bueno, horrek eman dit, bizitza literario oso kurioso bat. Eta geroko liburuek ere uki dute, guztiek oso kurioso da, guztiek uki dute sariren bat. Handiagoa txikiagoa, baina guztiek. Baina, bueno, hori ere, nor dagoen epaile, momentua, ze beste liburu dagoen, gauza asko dago hor. Bueno, nik horri ez diot kasu handirik egiten. Ni alegintzen naiz, aldanik eta liburik onena, idazten, Nobel sarirako ere onena izan zitekena. Ez da izango? Seguramente ez da izango, baina, bueno, bintzat euskal literaturari eta gure gizarteari eman nahi diot, nik barruan dagoan onena. Berehala erakutsi zituen dohain handiak lanean, baina ez zegoen gustura, pixu egiten zitzaion ofizioa, beroagatik, izerdiagatik, itolarriagatik. Francesco Pascualeren 5. arima. Izenburua bitxia da, ederra da, eta azalpena dauka. Hor zera azaldua badago, hor aurkezpen osoa egin nuen izenburaren gainean. Bai, Francesco Pasquale benetako gure arbasoetako bata, Italiatik hona etorri eta zeratik 5. arima, alde batetik 5. 5 zenbakiak euskal iruditerian, orain ez hainbeste, baina sasoi batean oso importantea zen, gaur egun 11 moduan esaten du, 11 gauza ikusteko jaioak gara edo sasoi batean 5 esaten zen. 5 hilda gerran eta 5 ikusi ditu edo 5 entzule egonda, 5 zen mugagabe esateko zera. Eta gero badago gure familian beste kontu bat, eta da hemengo Algortako hilerria 5. kalean dauela. Eta orduan amak askotan esaten du, ez da, bueno, ni ja, sarrana ez da, ja, laster 5. noa, ez da, 5. 5. da hilerrira doala. Eta, bueno, arima, 5. arima zeatik, hor personen bizitzan eta indotolako zailkapen zelan bagit oso arin bat, eta zer ikusirik ez daukana errealitatearekin, da personok dauzkagula 5 arima diferente, eta da bat haurtzarokoa, beste bat gaztarokoa eta haurtzarokoa oso diferenteak dira, helduaroan beste arima bat daukagu, orain daukadana eta gaztetan neukana beste bat zan, eta imaginatzen dut, sartzaroan beste bat eukudala 4 dauzkagula. Eta 5. da migranteen arima, ez? Migratzen duenak beste arima bat eskuratzen du. Lehendik ez zeukana eta migratzen ez duenak lortuko ez duena inoiz, ezta? Eta hori da Francesco Pascualeren 5. Eta Francescoren bidaia kontatuko diguzu. Noiz ikusten zu, Unai, hemen badago kontakizun bat, hemen badago novela bat, novela horrela egituratuko dut, gauzazko daudelako honen atzien, historiaren atzien, baina esango duguna da, ez dela ohiko biografia bat. Ez, biografia, nien ez biografia zalea, zentzu horretan, ez, biografia bat kontatu hasi eta amaitu, azken baten nik baneuzkan datu batzuk oso datu gutxi, eta egin behar nituen mamitu, edo mamizbete utxuneak. Da orduan, klaro, kontua zer da, hori egin alduzu, normal, hasi, bueno, gutxo gara bere bizimodua zer izango zen, imaginatu, edo eman aldiozu literatura horri. Eta nola eman diodan literatura, hori da liburua, ez? Ipuinak egin ditut, baina ipuin bakoitza kapitulo bat ere bada, baina kapitulo bakoitza bere baitan izten da. Bueno, orduan horre inditut gauza asko, kapitulo bakoitzari, ipuin bakoitzari, narrazio bakoitzari eman diot narratzaile berezi bat, personaiak diferenteak dira, ez da, beti Francesco nagusia.
Sasoi ezberdinak, leku ezberdinak. Sasoi, leku, tonu, erritmo, diferenteak leku guztietan. Orduan horrekin zer egin dut, gutxi gora bera, kanpotik ikusita ematen du ipuin liburua dela, baina behin barneratzen zarenean konturatzen zara ari guztiak lotuta daudela, ez? Eta hori da nire egiteko prozesua, nik beti daukat oso ondo egituratu hasieratik, nola hasiko den, nola ametuan, ze bide hartuko duen, eta hemen bide bat agertzen zanez Italiatik eta Bermeorako bide hori, bidaia hori egituratzea modu berezi bat eskatzen zuen horrek, ez da, orduan, nik buelta asko eman izkion kontuari, ze hau berez historia nire eskuetara heldu zen 2016an, uste dut, eta idazten hasi 2020an hasi nintzen, egon nintzen 4-3 urte eta piku, bueltak ematen, nola egituratu, nola mamitu, nola literatura bihurtu, historio simple hori, azken batean da, hainbat lagunen, hainbat migrarien historioa, ez da besterik. Baina, klaro, nola literatura egin, eta hori da jolasa, azkenean, hori da zaila. Danok eukidezakegulako, ez dakit, interesatzen zaigun, edo familiarteko bat oso ohikoa izan daiteke, eta interesatzen zait, eta datu batzu ditut, klaro, hori nola ekarri liburu bat egitera. Hori da, bizitza osoan egin dugun ikasketen ondorio, ez? Azken batean, asko irakurri dut, asko pentsatu dut literaturan inguruan, nola egituratzen zuen. Batzuetan heldu naiz, liburu batzuk genuenean oso ondo ulertzen nola zeuden egituratuta, nola zeuden eraikita, inoiz egin izan dut itzuli, euskarara ekarri. Ez gero publikatzeko, baizik eta ikasteko, idazle horrek nola eraikitzen zuen bere novela. Orduan, urte asko eman ditut lehen ere komentatu dugu, 20 piku urte daramatzadala hori gaur egun izango lirateke 5 karrera, ez da? 5 bider lau, gutxi gora eta master batzuk ere bai, ez da? Orduan, kasi egin ditut 5 karrera literaturan inguruan, ez da? Orduan, azkenean gauza batzuk ikaste dituzu eta badakizu nola aplikatu, batzutan asmatu eta beste batzutan ez duz asmatzen, hori ala da, ez? Kontrolean dauzkazu elementu guztiak, baliabide guztiak. Gero, historia honetarako egokiak diren edo txarrak diren, hori ja erakurleak esango du. Behintzat, baliabide guztiak dauzkazu eta aplikatu egiten dituzu, ezta? Orduan, hori lan bat da, honetan aplikatu dut, eta horrek biziarazten gaitu, hor jolas horrek, bakarrik balitz idaztea, historia bat entzutea eta idaztea, azken batean lan mekaniko balitzateke, baina jolas horrek zelan literaturara ekarri zean, mamitu, zelan ze ritmo, ze tonu, ze narratzaileekin jolasean aritu, horrek emate gurik bizia. Nik Sadie Smithen Swing Time liburu aukeratu dut, liburu bera gaitxik baino igual idazli gaitxik geixa, ze, liburu honek oso ondo laburbiltzen dau Sadie Smithen idazteko era, uste dut dela oso idazle britainiarra da, baina ama jamaikarra izaki badauke bere liburu danetan kontzientzia oso sakon bat klase eta arrasarekiko eta liburu honetan oso argi ikusten da. Liburu honek kontean dau 1980 hamarkadako bi neskatoren kasua, bi neskato horrek bisek di euren inguruneko neska baltz bakarrak, eta horrek guztiz ardazten dago euren kontakizune. Esan modun, Sadie Smithen idazketi guztiz ardazten dabe generuek, arrasak, klasiek, bere izatia ardazten da benera bardinen. Baina, Swing Times honetan, esango neuke beste liburukin alderatute ekintza geixa dauen liburu bat dela, badauela kontakizune egunerokotasuneko normaltasunetik derrepentin oso ekintza deigarrixetara pasetan dela, eta horrek irakurketa oso erretza eta oso bizkorra itzen dau, beste liburu batzuk igual astunauak izen aldie. Orduan horregaitxik niretzako hau da liburu bat bai ala bai irakurri bidana. Zoritxarrez ondino ez da euskeraz, baina usteot aurten Sadiren liburun bat euskerara ekartzeko die, ez da hau, izango da Kanbodiako enbaixada, beraz, ni neu behintzat irrikitan horri eusteko.
ofizio bat alako idaztearena, eta ofizioa ikasi alda, hobetu alda, esaten zabiltzena, horren beste urte eta gero, baina gero sortzen da hor, zelan deituko diogu, magia, altzagulako deitu, hor sortzen da horrelako sartzen gara nien gustatzen zaigun irakurle modun bebai, eta suposatzen dut idazle modun idazten hori bebai ederra izan behar dela, eta momentu baten arima be deitu diozu. Arima hori hartzen duen liburuek zeo zer dako nien, Wow, zederra bebai, hori... Hori da ezin dana kontrolatu. Ezin ikasi, bai, bibie agian bai, baina... Hori da, baliabide guztiak ikasi aldira, baina arima hori, liburuak daukan zer hori ikutu ezin dana, hori ezin da ikasi eta ezin da kontrolatu. Hori batzuetan lortzen da, eta beste batzuetan ez. Eta nik inpresio hori aurkezpenean ere esan nuen, inpresioa daukat lehenengo liburuarekin lortu nuela, lehenengo liburuarekin egia da, enikilea oso ondo zer ari nintzen egiten. Ari nintzen, gustatzen zitzaidan literatura, eta, kontrolatzen dituen narratzaileak eta, baina, estuta larri ibili nintzen, baina bota nuen. Eta gero, irakurleen erantzuna jasota, konturatu nintzen, liburu horrek bazeukala nik emanen nion zerbait. Eta zerbait hori arima, espiritua, edo ez dakit zer den, baina badauka zerbait kontrolatzen ez dozuna eta ez dakizuna nondik datorren. Eta nik uste dut, beste liburu batzuekin eta lortu dut pasarte batzuetan. Igual, liburu osoan ez, baina, igual, kapitulu honetan, edo personaje honekin, edo lortu dut, baina liburu osoarekin, inpresio daukat orain arte, lehenengo liburuekin eta honekin lortu dudala. Orain ari naiz jasotzen, irakurleen da lehenengo inpresioak eta asko daude flipatuta, zer egin duzu hemen, zer novela idatzi duzu, zer egin duzu. Eta egia esateko, nik egin dut nire honena eman, baina ez dakit oso ondo zer egin duan, zelan lortu dudan arima hori. Zelan lortu dudan, zuk hartu duzun inpresio hori, edo kolpe hori, nola eman dizudan nik, hori ez dakit. Hala ere, dinot bide horretan, eta esan dugu 7. novela dela, novela moduen irakurri dudalako nik, egia da, hasita amaitu eta kapitulo bakoitza bere kontuekin datorrela eta itxi egiten dela eta horrela da, baina, badauka horrek jarraipen bat, ari guztiak azkenien, batu egiten dira momentu baten bebai, eta oso ederra da, oso tasunien bebai, baina unai esaten zabiltzena, lehenengo novelan, lortzen zu hori, eta sortzen zu magia txiki hori, gauza ezberdin asko eginda, idazle modun bebai suposatzen dudalako batetik bestera, ez dakit gogu edauen aldatzeko, estiloak bilatzeko, bai iruditzen zaidalako azken liburuak irakurritxe zuriek, basabiltzela estilo propio bat erakusten, azken aldi honetan, hau irakurten hasi eta bai, unai elorriago gustatzen zaigun hori badakigu izan daitekena bera, ibili zara dinot probatzen eta lortu dugu ja, bide bat, zeure ezaugarri bat lortzea? Ematen du baietz, baina hori ez dut nik, hori besteek esaten diatenagatik dakit. Ega da, jendeak esaten dela azken liburuekin, liburua zabaldu eta lehenengo lerroa irakurrita badakitela nire liburua dala. Hori gauza handia da, hori beti esaten izan da, ezta? Idazle batek bilatzen duela bere ahotsa, bere bidea eta hori dela zailena, ez? Eta, nire izateate, nolabait lortu dudala. Eta, hori ederra da, baina enuke horretan gelditu nahi. Enaiz ni oso zalea gauza bat ondo egin, eta benga, orain hortik, eta denbora guztia, beti egin izan dut ahalegina, liburu batetik bestera, saltotxu bat ematen, zehozera aldatzen, buelta bat ematen literaturari, nire literaturari eta literaturari orokorrean. Eta orduan, ez da bide honetatik jarraitu dudan, eta ez dut uste. Segurazko hurrengo liburua izango da, beste gauza bat, beste gauza oso diferente bat. Oraindik ez da zer egingo dudan, baina banabil ikusten, arima hori, banabil hurrengoaren arima ikusten, eta badakit oso diferentea izan behar duela. Ez izango da, ez dakit, egia esateko. Edo ez, igual azkenean, nik uste duten diferentea dela, eta egin ez, hau da, Pascualeren jarraipena, hori ere gerta daiteke. Baina nire asmoa beti da aldatzea, beste pauso bat ematea. Azken batean, beste literatura batzuetan egiten dute, ez da, batzuek lortzen dute halako egiteko modu bat, jendeari gustatzen zaio, saltzen dituzte milioiak,
aberastu egiten dira, eta hurrengo libura berdin egiten dute, beste milioi batzuk saltzeko, eta jarretzen dute. Guk ez daukagu hori. Gu aberastu eskara egiko. Aberastu eskara egiko, orduan, alde horretatik zoriontzuak gara. Gu aberastu eskara egiko. Baina, dinot, jenderen harrera oso garrantzitsua izan daiteke idazle bat entzatze bai, eta jakin, bueno, tekla ukitu badut, izan duzulako zuk aldeko, ez zain aldeko, eta hori be, eraman behar da. Azkanien oso, zeure buruarekiko oso zintzu izan da, esaten gabiltzena. Bai, hori, eta hori kasu imaz, jendeari, eta nik kasu egiten diot, batez ere irakurle honei. Batzuetan, idazle bat badatortzu, eta hau gustatu zait, hau ez. Horri kasu eta hurrengorako, ostras, bitu, idazle honek esan zidan, eta oso irakursalea da, asko daki literaturaz, kasu egingo dut. Baina gero bestetik dago, zeure buruarekin, zeu esan duzuna, apurat, zeure buruarekin konforme gelditzea, eta gustura, eta eskaudenez hemen aberasteko, eskaudenez hemen literatura sortzeko, hizkuntzaren alde egiteko, gure gizartean alde egiteko, gure literatura, gure iruditeria sortzeko, gu gaude euskararen alde eta euskal herrian alde eta literaturaren alde egiteko hori da kontua. Orduan, niretzako nola ingo dugu hori ondoen, geure buruarekin ados baldin badaude eta gure burua ez badu traizionatzen. Eta nire burua ez traizionatzeko modu bat hori da. Gauza diferenteak egitea, gauza berriak egiteko alegina egiten dut beti. Gauza berri horrek behar bada ez du ezer ekarriko, edo behar bada bai. Sasoi batean atxak ekarri zutena, edo sarren handiak ekarri zutena, edo abarrek ekarri zutena, geuk ere beharko dugu alegintxu bat aurrera pauso bat egiten. Gure igual ez dugu lortuko. Alegina hor dago, eta gure ondotik datozenak ere, izango dira gure irakurleak, eta horri kontra egingo diote, edo horren alde, edo jarraituko dute gurea, edo ez, behintzat, pausotxu bat, kate begi bat izan behar dugu, ezta? Bueno, asko daude, baina aipatuko nuke zehazki begiraraz ari delako Jon Bergerren begiratzeko moduak. Berak egiten du nola begiratzen dugun, hala ikusten dugula mundua, nola errepresentazioa, munduaz egiten dugun errepresentazioa nola aldatzen dan gure begiratzeko moduaz, eta hori da liburu klasiko bat, baina nik uste dut 70. hamarkadakoa, baina oraindik ere oso baliogarria ulertzeko, zelan baldintzatzen gaitu, nondik begiratzen dugun eta zelan begiratzen dugun. Idaztera bultzatu nauen liburua edo behintzat inspiratu nauena ate hori ireki zitekela pentsarezi didana Antonio Zabalak jasotakoa da, Mikela Elizigirik jasotakoa, Pello Errotaren bizitza bere alabak kontatua. Hor ze ikuskera, ze mundu ikuskera dagoen, ze erro ditugun, niretzat benetan aberasgarria izan zen liburu hori, zer kontatua baneukala pentsarazi zidan liburu bat izan zen. Bat gloria. Liburua irakurtzerakoan irudiak ikusi ditut, eta uste dut Nerea Ibarzabalek sekulako gaitasuna duela, eta film batean barrenean banengo bezala. Bat gloria barrenetik nolakoa den imaginatu dut, ikusi dut, personaiei aurpegia jarri diet, eta beraz uste dut agitze arraxa ginen litzaidakela hori zinemara eramatea. Mostradore ondoko disko jogailua piztu, eta ahots indartsu batek bete ditu taberna iluneko koska guztiak. Zure liburuetan, eta hemen bebai gertatuko da, hasieran hasiko gara, txarri bat putzu batera botako dute, Italiako herri txiki baten, eta urak kontuz, ez edan, eta klaro, irakurle modu nazten zera desaten zu, wow. Zer da hau, izan dugulako plazerra, zure liburuetan, unai, Euskal Herrian kokatuta, baina Euskal Herritik kanpo bai, eta usartzen zara horregaz. Leku askotatik ibili gara zure liburuetan zier, orain arte, eta kasu honetan bai, Italiatik abiatuko gara, Saprin egongo gara, Amalfiko kosta ederro horretan, esan duguna, 19. mendean, ez daukazu beldurrik bez, dinot, beste sasoi batera noa, beste leku batera noa, eta kontakizunarekin hasiko naiz. Sasoi batean bai, banion beldurra horri, Sasoi batean, nire lehenengo liburuak algortan gertatzen dira, orain gertatzen dira, eta hemen inguruko personaiekin gertatzen dira. Beldur handia niolako horri. Zelan sartuko naiz ni beste literaturetan, Sinesgarri egin, bai. Sinesgarri egin, Italiako
behaltzen da edade bat, eta esaten duzu, berdin dit, eta txartu egiten badut ere, eta ez badut asmatzen, literatura da, ez da enabil saiakera egiten, enabil historia liburua egiten, enabil disfrutatzen, eta horrekin disfrutatu, eta trampa, eta lehen ez dut, galdetzen didatenean, Saprin egon zara, Saprin azten da, Sapri Italian azten da liburua, Saprin egon zara, enaz egon, bueno, edo bai, egon naiz Google Maps egin, oza, trampak ere egiten ditut, eta egiten ditugu, eta literatura trampa txiki bat da. Nik zuri historia kontatzen dizut, zuk sinistez hori egia dela, hori argazki batzuk agertzen dira, Francesco Gervasi Pasquale agertzen da, benetako pertsonaia, jendeak pentsa dezake hori egia dela, eta bai gauza asko egia dira, baina beste gauza asko ez, jolas bat da, trampa asko daude, lehen komentatzen gara, hor bizi da etxe batean portura begira, baina errealitatea esan hori, portura begira ez dago etxe askorik Bermion, eta bera esan bizi etxe horitako bat, bizi izan barruan etxe txiki baten, trampak asko daude, eta trampak horretan badaude, Saprin ere trampa daude, Amalfin ere erregea agertzen da, momentu batean agertzen da biziziletako erregea. Nik zer dakit errege horren inguruan? Berdin dit, errege guztiak antzekoak dira. Eta biografia horiekin, eta esan dugu kontu horiekin, zenbat geuze, Unai, zuk izan dituzulako, pasarte eta titularrak bizitzakoak izan dituzu, bestak beste, emazte hilko zaio, lehenengo emazte hilko zaio Pasqualeri, eta umeren bat bai momentu baten, eta hor, badauz, gauze batzuk esaten gabiltz, baina irakurri aldirenak bai, nola bete, esan duzuna, zema kontu zar, hasieratik bertatik hasita bai, txarriaren eta bar, zema kontu zar, zema gauza balio dutenak, gero, idazterako momentuen? Bai. Oso literarioak direnak, baina 19. mendean oso normalak zirenak, eurentzat normalak ziren. Hau da, semeak, alabak, hiltzea oso gazterik, jaiobarri batzutan, baina batzutan, igual, 3-4 urterekin. Jaioberri hiltzen bada, erditzea txarra izan delako, hori gutxora medikuntzaren zerean zetorren. Nik imaginatzot zer dan, aur bat, ume bat, 3-4-5 urterekin hiltzea. Horre jagon eta esnea eta zera guztiak eman da gero, eta hori umetxu hori hiltzen zaizunean, holako gainera ziren, gaixotasun gaur egun oso normalak direnak eta oso errez osatzen direnak, ezta? Orduan, hori oso normala esan eurentzat, baina guretzat impactantea da, guretzat gure ikuspegitik. Da orduan, gauzak normalak zirenak, arilkatzen dituzun modu batean edo literaturarekin arilkatzen dituzu, eta sortzen da olako oso giro berezia, ez? Zan zian Arkaitzkanok lehen gogunean, ematen zuela honek Italo Calvinoren novela galdu bat, ez? Asko gustatu zitzaidan. Bai, sortzen da beste giro bat, nik sortuko enukeena, neurez, Algortan gertatzen den historia kontatuko banu 21. mendean, baina sartzen zaralako batean, 19. mendean Italian, eta sortzen zu giro bat, espero ez tozuna. Italo Calvinok sortu dezakena, edo Tabukik, edo Alessandro Barikok, ez, sortzen duena. Da hori segurazko da gure irakurketetatik datozen giroak, tonuak eta txertatzen ditugulako hor, ezta. Badauka bariko punto bat bai, dinot, Dante, hori topaten egon nahi buruz zeuki dudalako, Calvino esaten gabiltz, baina Danteren komediaren zatitxu bet bai, badalako bizitza, ez da, zer da bizitza? Bai, hor ipuin bat dago, ipuin bat kapitulo bat, eta hori inok ez du ikusiko, hori neu bakarrik ikusten dut, baina kapituloak daukan egitura da, Divina Komediaren egitura berbera. Ez du inok ikusiko, Italian gertatzen da, eta Danteren zera hori dago, eta nik egin nuen horrela, nire buruan hori zegoen. Nik hartuko Divina Komedia, eta Francesco txertatuko Divina Komedian, eta jarriko dut pauso guztiak eman da. Dantek eta Petrarkak eta nahi zutena zan lortu
jainkoa eta maitasuna eta jainkozko maitasuna eta halako zera kontzeptu oso erlijioso eta abstraktua behar bada, eta Frantxeskok gauza asko ez ere lurrekoagoa lortu nahi du, ez? Ez dut esango zer, baina gugandik oso hurbil dagoen gauza bat da, klandestinitatearekin lotuta dagoena, eta azkenean Frantxeskok topatzen duen jainko hori ez da jainkoa. Jainkoa hil da, hil egin da. Osea, nire Divina Komedian jainkoa hil egin da. Hori neu bakarritakit, eta inok ez du jakingo horregatik esan behar da horlako elkarrizketetan. Gexalako Maria Jesus eta hartan honeko Juan Mariren semea. Bogotako kafetegi koskor batean, Duo Kafen, lagun artean izandako tertulia batek, han sortutako txinpartak. Aldela norberak aukeratua. Arriskatzea, pausua luzatzea. Etxepeko tabernak, ostiraletan eta zapatutan. Kaleko humoreak, tabernako eta herriko humoregile. Ez naiz joaten, baina gertatu izan zait, Getariatik Zumaiara natorrela bizikletan, Planeixa esaten dioten leku batean, hor, bonbila piztea. Eskerrak, eskaintzak eta apelliduk, grafia bereziarekin, apurtxo eta ondori estatzeko bai, ez da? Unai, nondik gatoz, danokatoz, nondik? Eta esaten gabiltzena bizitza aurrera doa, eta hemen txegauzo gehieta bat garren mendeko euskaldunek arago, baina, klaro, nondik etorko ginen, ez da? Bai, horre, eskaintza dator 19. mendeko grafiaz idatzita eta bizkaieraz, ez da? Hori gauza polit bat, lehenko egunean egon nintzen idazle batekin ezaten zian, zuen liburu ez dut oraindik irakurri, baina irakurrot eskaintza. Nola irakurri zuen eskaintza eta liburua ez? Lagun batek irakurri duelako liburua osorik, eskaintzara heldu zenean argazki egin ziolako eta bihali zialako, behitu zelako eskaintza ederra egin duen unaik. Osea, kapazitate hori izan dut, da, eskaintza argazkia eta lagun bati bidaltzeko eta esateko zu, eta, horrek gainera badauka historia polit bat, nik badaukat lagun bat ELA gaixotasuna daukana. Eta oso lagun handia da, betikoa, txikitatik elkarrekin oso txartu dago, eta beti etortzen oso irakurzalea, beti etortzen zen liburuekin sinatzeko, eta nik esaten nion. Nola sinatuko nik zure liburua, txikitatik gara ezaguna, kuadrillakoak, zetako behar dozu nire sinadura. Eta orduan, berak beti goratzen zen, jode unai, sekula ez diazu ezer sinatu. Eta gaixotasun hau dala eta justo idazten hasi nintzenean detektatu zioten, eta oina oso txarto dago. Eta orduan esan nuen, bain dedikatuko diot, baina inprentan dedikatuko diot. Orduan, eskaintza egin dut, beste persona batzuk ere agertzen dira, ama eta baina azkenean esatu eta batez ere unairentzako da liburu hau. Ez esateko gero, inoz, ez zutela inoz sinatu libururik. Hemen dekozu inprenta moldean zuretzako da liburu hau. Eta, emondotzen liburua, eta, bera posarren, eta ez du, egunero irakurtzote eskaintza, eta, bitu, behar bada, liburu honek ez du bidea handirik egingo. Behitzat pauso bat egin du, eta nire helburu bat bete da, eta da unairentzako, unai da nire laguna ere bai, eta unairentzako opari hori, ez da. Eskerrak ematekotan, idazle batek, nor eskertu behar du, iruditzen zaidalako danok zabiltzatela, dinot, zegoen zereginetan, zegoen profesioetan, zegoen lanetan, eta gero tartia ataraten, eta esaten duguna, eta radarra jarrita 24 orduz, guztiak balio didalako, historio honek balio dit, arek balio dit, eta gero honelako liburuak idazteko. Dinot, eskerrak emon, idazle bat eusten nortzuk dauz, edo zer dau? Jende asko, eta egia da, esaten dana, ez da, denbora asko lapurtzen diegula ingurukoei. Nik alegin egiten dut, ingurukoekin ere egoteko, eta alabarekin egoteko, eta anderekin egoteko, eta amarekin, baina batzuetan egia da, ez da zura, behar dira ordu asko
asteburuak nik emate ditut, asteburuak, oporrak, orduak eta orduak 7, 8, 9 ordu gelan itxita, eta nik alegin egiten dut behintzat, ez izateko sasoi bateko idazle haiek edo aita haiek ziren modukoak ez atea itxi eta bera bakarrik eta ez molestatu eta ez sartu, beti alegin egiten dut atea zabalik izteko, eta nahi duenak eta nahi duen momentuan dauka aukera sartzeko eta ni mosteko, nahiz eta kontzentratuta egon, sartzen bada alaba, nik izten dut dana, eta kasu egiten diot, eta behar badu zeo zer, berekin joten naiz, eta hori behintzat egiten dut, baina egia da ordu asko direla, eta batzuta ez duzu, merezi du, eta ez dakizu. Baina egia da... Merezi du, hemen bagauz. Bai, hemen gauz, eta merezi du, eta Unairi egindako eskaintza horrek ere merezi du, eta olako lekuetara etortzeak ere merezi du, eta irakurle klubak, eta bidaiak, eta itzulpenak, eta alakoak, eta pelikulak egiten direnean, horrek ere, ematizu, beste zerk ez dizuna ematen, ez? Askotan ez dut, maitasunak gauza batzuk ematen ditu, kirolak beste gauza batzuk ematen ditu, euskaltzale izateak ere beste gauza batzuk ematen ditu, kendu ere bai, eta literaturak ematen dizkizu gauza batzuk beste zerk ematen ez dizuna. Hor gaude, eta ordu asko dira, eta hori ere ederra da, orduak horrela pasatzen dira, oso arin pasatzen dira. Halako baten, sartzezara goizeko 8etan idazten, eta halako baten ze ordu da, eta ordu bat tardiak, eta parrafo bat idatzi dut, ezta? Baina, zelako ederra izan behar duen horrek denbora horrek, ainari pasatzeko, ezta? Eleberri grafiko bihurtua dator, Bernardo Atxagak 1991an idatzi zuen eleberri gogoangarria. Barela gidoilariak eta Suarez marrazkilariak sortu dute komikia, eta Garikanok eta Atxagak ekarri dute euskarara. Testigantza eta dokumentu ofizialen bidez berreraiki du egileak Amama Josefa Agirre Etxeberriaren bizitza, eta horren bitartez amarena. Bide horretan murgiltzean, bere identitate propioa ere deskubritu du egileak berak. Pirineoetako bi aldeetan bizi ziren agotak. Eretikotzat hartuak, bizitzako alderdi guztietatik baztertuak, getoetara baztertu zituzten. Egileek historian arakatu dute nor eta zer izan ziren ikertzeko. Zergatik ez du Kafkak sekula topatu bere gaztelu hori? Zergatik ez du Ismael Kadareren personaiak nahi duena topatzen? Zergatik ez da Godot sekula heltzen? Zergatik ez du Juan Preciadok beraita Paramo jauna sekula topatu? Literatura ez dalako kirola, literaturan ez dabelako emaitzarik, eta emaitza baldin badago berdinketa da.